Kaixo eta ongi etorriak bertze behin magazinera, gaur urriak 17 da, asteleena, eta gaurkoan ere bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Jone Ateniarekin, egonen gara, zuzen ere, bera nafar zinemagilea da, eta Los caballos mueren al amanecer dokumentala ekoitzi du, berak zuzendu du, gionizatu du, eta orain, munduko toki ezberdinetan aurkezten ari da, hain zuzen ere bere lana, eta guzi horretaz solasteko berarekin egonen gara, eta ondotik Goxuan Salsaneko, Julen eta Xantirekin egonen gara, orain berriki atera dutelako beren beste single bat kaleratu dute, eta orokorrean, pixket eskusa hori hartuta solastuko gara Goxuan Salsa proiektuaz beraz. Baina has gaitezen, lehenik eta behin, beti bezala, edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Urriaren 17 ere omen zen, baina kristaurreko 518 Pertsiako Ziro bigarrena handiak Babiloniarantz joan zen eta 70 urtez erbesteratuta zeuden juduak askatu zituen. Giza eskubideen lehen deklarazioa egin zuen Zirok. 1884an, Estatu Batuetako Lanaren Federazioa anarkista bere laugarren biltzarrean 8 orduko laneguna aldarrikatu zuen 1886ko maiatzaren batetik hasita. Ondotik etorriko da Chicagoko sarraskia. 1934an, komunista txinatarrek martxa luzea hasi zuten. Eta urriaren 17an ere, baina 1956an, Erresuma Batuan munduko lehen zentral nuklearra inauguratu zuten. Ea zer dagoen aste honetako agendan, asteazkenean nekazaritzaren egoera Nafarroan hitzaldia geltokin, xaloaren 25. urteurrenaren ospakizuna zikloaren baitan, 6etan izango da. Eta ordu bat beranduago, 7etan beste hitzaldi bat, energia berriztagarriak eta klima aldaketa ziklo horren baitan ere bai. Eta Nafarroko Antzerki Eskolan Heresia antzezlana eskainiko da 7etan. Baitere asteazkenean, Txantrako biltokian liburu aurkezpena 7etan. Beste mundu bat nahi genuen Nafarroko ezker iraultzailea 1930-1939. Ostiralean 7etan, Etxerik txikiena antzerkia, Nafarroko Antzerki Eskolan. Larun batean, Remarket, bigarren eskuko arropa, salmenta eta truke azoka Ameketatik aurrera geltokin izanen dugu. Baitere, Zibibox Sanduzelain arte tailerra 8:30. Eta larun batarekin bukatzeko Totemaretoan Eskabidean taldearen kontzertua 8:30. Eta igandean hitzaldia Labagunean 6etan Marina Lameiro zinemagilea Paris, Texas bere film Kutxunaz hitz egingo da. Ea zer dagoen gaurko egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen azalean, argazki handi batean jendetza ageri da atzo Tafallan ospatu zen Nafarroa oinezen, izenburuan milaka hazi euskararentzat. Bertze lerroburu batean berriz, autonomoen afiliazioa gelditu egin da Nafarroan. Kopurua 57.000 ingurukoa da 2016tik. Eraikuntzak eta zaintzak kotizatzaileetatik tira egiten dute. Industria eta merkataritza gehien galtzen dutenak. Berri gehiagotan, Gardentasun Kontseiluak sekretu ofizialen legea berria hautsi du. Xi Jinpingek 3. agintaldi bat eman dio Txinari eta Taiwan mehatxatu du. Eta Nafarroa beheran trafikoaren alternatibak eguneko 37.000 autotatik 18.000ra jaitsi nahi da. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Jakarako autobidearen amaiera 2027ra atzeratu da Aragoiko lurzoruan. Oraindik zatian dana bat falta dira Lleidaraino bide lasterreko ardatz osoa eraikitzeko. Indarra irabazten du Nafarroatik Kataluniara bidaiatzeko aukera gisa, Zaragozako aukeraren aurrean. Argazki batean, zubi baten azpian zenbait pertsona bizitzen, eta izenburuan, pobrezia zubipean. Azkenik, 29 urteko apaiz bat hilda Kaparroson izandako istripu batean. Gara egunkarian argazkian, dultzainerekin zenbait pertsona eta jendeketa atzean. Izenburuan, berriz ere Nafarro oinez masiboa. Bertze lerroburu handian, kezka eragindu sexu bidezko kutsaturiko gaitzen goraldiak. Klamidak, gonorreak eta sifilisak pandemia aurreko zifra aise gainditu dute eta iesa tokia bere ganatzen ari da. Azken berri batean, lehen gertatu ez den baso masaren murrizketa kezkagarria sumatu da. Eta Euskal Herria irratian, Nafarro oinez festa indartsu itzuli da Tafallara.
Bi urteko parentesi pandemikoaren ondotik, milaka euskaltzalek parte hartu zuten atzo Garcés de los Fallas ikastolak antolaturiko jaian. Antolatzailek atzo bizi izandakoa arrakasta handia izan dela esan dute. Berri gehiagotan, gobernuko kideek aurrekontu akordeorik ez dutela jakinarazi du ahal duguk. Eta azkenik, bolada txarrari eten eman nahi dio Osasunak Villarrealen aurka. Ea gaurko eta biharko eguraldia nolakoa den. Gaur astelehena temperatura epelak jarraipena izango du eta noizean behin zaparrada batzuk botako ditu. Goizean goiz lainoa sor daiteke Ebro inguruko leku batzuetan, oro har hodei dezente agertuko dira eta han-hemenka tantaren bat bota dezake, baina goizak aurrera egin ahala ostarte zabalak agertuko dira. Arratsaldean ezegonkortasuna areagotu egingo da eta zaparradak botako ditu, zenbait lekutan trumoitsuak izan daitezke, baina era sakabanatuan botako dituztenez, toki batzuetan ateri eutsiko dio. Hegoaldeko haizea harro ibiliko da gaur ere, eta temperatura maksimoak 28-28 gradu ingurukoak izango dira. Asteartean giroa eguzkitsua izango da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Goizean Ebro ibarrean lainoa sortuko da eta leku batzuetan baliteke eguerdira arte ez jasotzea. Baina gainerakoan eguzkia jaun eta jabe izango da. Soilik goi-hodei batzuk agertuko dira. Beste egun batez, hego-haizea zakar ibiliko da eta giro eguzkitsuarekin bat, Kantauri surialdeko hainbat lekutan temperatura 30 gradura iritsiko da. Hegoaldean hurbil geratuko da. Eta orain iraila eta urria eta udazken parte honetan izan ohi da zine festivalen garaian, egoten dira toki ezberdinetan andana bat. Eta hemen gure nafar zineagile bat dugu gurean, Jone Atenea, dugu gurekin, bera Los Caballos mueren al amanecer, dokumentala, filma, berak azalduko dugu orain zehazki zer den, pelikula, dokumentala hau toki ezberdinetan, erakusten, ematen, ibili da Toulouseen, Ekuadorren ere bai, uste dut egun hauetan Jone kontatuko digu orain ematen ari direla, hainbat tokitan, Kolonbian ere okerrezpanago, eta, jakinen dugu, zertan ari den Jone, handik bendik, munduari birak ematen bere lan honekin. Jone, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik, Jone, zagi zer moduz dago gorputza hori, Toulouseko denbora bidaiatxo hori eta gero? Ongi oso gustora egia zen. Polita da pelikularen bidez pixkat bidaiatzea eta lekuak eta jendea ezagutzea, osea super pozik. Zer gisa joan zerango Toulouseko kontu hori, ongi? Zer barkatu? Ez ditut ongi. Toulouseko kontua, zer moduz joan zerango Cine España de Toulouse festivala, okerrezpanago. Zer gisako izan zen pelikularen harrera, ze sentsazio izan zen dituen handik? Polita, egia zen festivalean oso gustora egon nintzen, oso jende jatorra. Eta hori polita ere, pixkat beste kanporagoko leku batean, ikustea pelikula eta nola jendeak hartzen duen, eta hori ikusleekin hitz egiteko aukera izan nuen, eta ongi oso gustora. Pelikula, ez dakit, pentsatzen dut gazteleraz dagoela filmatua, han egitzen itzulpena frantsesera, azpitituluak jarriko ziren. Egin genuen azpitituluak frantsesez, pelikula da batez ere gazteleraz, baina baita katalana dauka eta pixkat ingelera. Eta bai, festival honen ondorioz eta honi esker izan genuen aukera frantsesera itzultzeko hori, azpitituluak jartzekoa. Eta beste lekuetan ere erakusten den, frantsesez. Polita izango litzateke. Lana egina dago, gainera, azpitituluen lana, nik ere telebistan lan egiten dudana, izaten da
ikaragarrizko koñazoa onditzen da, así que, Bai. a ber, ateratzen zaion zukua egindako lan horri. Eta Jone baita ere, justu egun hauetan, Kolombian ez, Ekuadorren ez, Ekuadorreko Kuenka, ez dakit, bueno, eremu horretan, regio horretan ari da, baita ere ez, ematen dokumental hau, Bai. edo hango festival batean. Hango festival batean eta Kolonbian ere bai, ongi zenbilen. Bogotako, nola da? Muestra Internacional de Documental eta Ekuadorreko Festival de Cuencan. Erakutsiko da pelikula, bertara zingonez zinguratu, baina hori pozik ere, beste itsasoan beste aldeko esperientzia hauekin, ez? Hau nola izaten da prozesu hau, Jon, zuk bidaltzen duzu, pentsatzen dut, bueno, zuek ekipokoek festival ezberdinetara, nola baita trailerra eta sinopsia eta gauza hauek, eta aukeratzen da edo ez, ez? Bai, hori da, bidaltzen da pelikula osoa, esteka baten bidez, batzutan zuk bidaltzen duzu, beste batzutan eskatzen dizute, baloratzeko, edo beste batzutan ere igual ikusita daukate eta ja esaten dizute nahi dutela, ez? Eta hori, pizkat prozesu gogorra ere, zeren zaila da, eta ez asko eramaten dituzu, eta hori, gero baiezkoak iristen direnean, poza handiz, ez? Hartzen dituzu, baina hori da lan pila bat. Eta hori, azkenan gauza batzuk ateratzen dira, beste batzuk ez, baina hori. Bai, karo, hor erreixa da lehenbiziko ezetzarekin, edo ez bakar lehenbizikoarekin, lehenbiziko lau ezetzekin, ondaten ez, tortzen zaizu bajona eta horretan zu, baina, bueno, ze demonio da hau. Baina, bueno, Julio Bernega uste dut hor bere munduari bira lagaro egunetan hori bere liburua, ez dakit igual 15 editoretara edo eraman zuen, eta ez zioten inon hartu, eta azkenean lortu zen publikatzen, eta bera, orai klasiko bat da, Claro, bai. Horrela da, eta horrela hartu behar duzu, eta lasaiz, ezezkoak etortzen dira, baina baiezkoak ere, eta azkenean gauza ezberdinengatik, ez? Iritsi daiteke ezezkoa, ez bakarrik zure pelikula ez delako interesatzen, baizik, eta agian ezakit beste arrazoiengatik. Bertze irizpide batzuk badelako festival horretan, edo... Bai, barkatu, zer? Bertze igual irizpide batzuk erabiltzen dituzelako festival horretan, izarrekin, agian batzutan ja pelikula egon delako gertu, edo beste pelikula antzekoa dagolako, edo ezakit, bazkenan ere kalitate handiko pelikula asko daude, eta igual interesatzen zaie, baina ezin dute denak hartu, ez? Orduan, bueno. Jone, dozein kasutan, enero uste dut lana egin zenuen, 2019an, orain, hau, Los caballos mueren al amanecer, largometraiak biak. Bueno, ezakit, bigarren honetan, ezakit, esperientzia gehiagorekin, kokatuago ikusi duzu zure burua, zer moduz prozesua bera egiten, bueno, gainera lan hau ez, pertsonalagoa, akaso edo. Zuk izan duzu oso kontrolpean, oso pertsonala, zer moduz izan da filmatzearen beraren prozesua, kasu honetan, handiz badola ikusteko pelikularekin, berarekin? Bueno, biak daukate, egiazan biak dira pertsonalak, baina bietan ni ez naiz protagonista, ez? Baizik eta igual bideratzen duen pertsonaia. Bietan daukat pisu antzekoan ikuste, bueno, ez dakit, baina, eta baita samar nuena zen, biak egin direla, hasi zirela batera. Orduan, bai, honetan, igual, bukatzerakoan, bai, pizkat ja esperientzia horrekin, baina ala ere ikasteko askorekin oraindik. Baina bai, izan zen prozesu luzea, eta hori bi proiektu nituenez, momentu batean esan nuen, bueno, erotzen ari naiz, osea, bat bukatu eta gero bestea. Eta horrela, bai, ikasten niretzako prozesua da garrantzitsuena, ez? Pelikula bat edo zer gauza egiterakoan, zen hor da nik ikasten dudanean, eta hori azkenean dira nire pelikulak edo nire lanak dira pizkat esperientzia bat biltzea eta kamararen ez dakit eskusa edo pretextuarekin pizkat
pentsatu, ez? Nire inguruan gertatzen den zerbait edo interesa sortzen didan zerbaitera hurbiltzea. Orduan hori prozesua da nirentzako interesgarriena. Claro, horrek laguntzen du handitz, ez? Azkenean, ezakit, biologo batek joaten denean basora, ez? Ekologo batek begiratzen du basoa bertze begi batzuekin eta bertze interes batekin, eta kamarak ematen dizu hori bera, ez? Como egota pixket bilatzen historiak, ezakit, ez? Irudiak bera, hartzen duzu bertze interes batekin ere zure ingurua, ez? Hori da, baina, hori pentsatzen zu, pixkat, basora joaten bazara, pentsatzen zu basoan, alde guztietatik, ez? Bai, agian pixkat, edo zuk erabakitzen duzun, bai, biologiaren ikuspuntutik, edo ekologiaren ikuspuntutik, edo bietatik, eta baita irudiaren ikuspuntutik, ez? Irudiei buruz eta errepresentazioari buruz asko pentsatzen da, ez? Osea, azkenan hori da pixkat gure gaia, baina da bi gauza horiek biltzea, ez? Irudia eta representazioaren mundua edo artearena, zinemarena, eta lantzen ari zaren horrena, ez? Ze beste ikuspuntuetatik begiratu dezakezu. Ze ederra bera, zeren nola arteak laguntzen duen bera bizitzari bera arreta gehiago ematen, ez? Eta hori aski interesgarria da, erran dut batzutan bertzenaz, erraixara momentu batean pasibidade batean erortzea, apatia batean, ez da erraixa beti gauza guziak motibatzea, ez? Horrela, dutzen zait beti ikuspuntu artistikoak edo ensaiistikoak, ez? Sortzen dizura nolaitere lotura bat, ez? Bizitzeko arrazoi bat, eta hori bera bihurtzen dela, ez dakit, ez? Como pelikulatik aratago ere, nolaitere bizitzeko motibo bat. Jone, gauza hauetan gehiagien enrollatu gabe, Los caballos mueren al amanecer, beraz, kasu honetan dokumental berezia, ez dakit hori bera erran, ez dakit pelikula den, dokumentala, fikziozko dokumentala, ez dakit, nola etiketatzen alda, etiketarik behar bat badu? Pelikula, seguro, da, zeren denak dira pelikulak, ez? Eta egia esan, bai, dokumentala esango nuke baietz. Horri buruz asko hitzen genezake ez, baina bai, nire lana beti da pizkat dokumentuak biltzea eta horiekin lantzea, ez? Eta pelikula honetan egiten dudana nik bildu nire kamaraz, pizkat etxean gertatzen diren gauzak, baina baita aurkitutako dokumentu batzuk. Baina baita ere pelikulak dauka fikzio pizka bat, ez, eta imaginazio asko. Orduan, badauka nola baiteko lotura, ez? Baina, niri gustatzen zait hori pelikula deitzea. Bai, arrazozu, pelikulak denak dira, erranean gehiago hori, ez? Fikzioa, ez da dokumental soilik, ez dakit nola erran, narratiboa edo, ez? Baizik eta baduela bertze zati bat ere kreatiboagoa, artistikoagoa, ez? Fikzio punto bat ere bai badu, ez da, Jone? Bai, dokumental asko daukate horrelako ingredienteak, ez, esan dezagun. Baina, bai, zinemaren munduan badago jende asko ez duena ezberdintasun hori hainbeste egiten, ez? Zeren hori denak dauka, fikzioak badauka beti dokumentalaren zerbait eta dokumentalak beti dauka fikzioaren zerbait, ez? Zu kamera jartzen zuen momentutik edo filmea editatzen duzunetik, beti hartzen zara, ari zara pizkat, hori, ezakit fikzionatzen, baina zure ikuspuntua beti jartzen, ez? Hautatzen realitatearen zatitxo bat. Hori da, naiz eta, badaude batzuk, igual daukatenak pretensio hori edo saltzen dizute pizkat hori, ez? Egia ari direla esaten, baina egia da, baina bai zure egiaren egia, ez? Edo egi bat, edo ezakit. Ikuspuntu bat, kasu honetan zuk bilatu duzun ere kamerarekin, eta kasu honetan, ez dugu spoilerrik egingo, baina bai, nolabait ere sarrera bezala, erran, pixkete etxe baten inguruan, ez, mugitzen dela, pelikula hau, familia baten inguruan, eta gaian honek badule ikusteko, hau da, zure bizi pertsonarekin kasu honetan, ulertzen duenez, sartu zinelako, alako etxe batean, eta aurkitu zenuen sorpresa hau, García
familiaren inguruko bizi bat, eta erraten duzunez, bueno, ez dakit, inorek, ez dakit, azaleratu ez zuen bizi bat, ez dakit, pixketzuk saiatu duzuna da hau, berreskuratzen, ekartzera memoriara, baita ere zure ikuspuntu horrekin, baina, Jone, zer da kontua, hemen ez zegoen, ez dakit, ez zuten familiar gehiagirik, pertsona hauek, pixket, ez dakit, ahazturan erortzeko arriskua zuen? Hori da, horiek ez zeukaten oinordekorik, orduan ez zegoen beren historia hartuko zuen inor. Eta nik erabaki nuen hori egitea, ez? Beraien objektu guztiak zakarrontzira bota ordez, erabaki nuen haiek gordetzea eta haien bitartez edo haiei esker pizkat bidaiatzea beraien mundura, ez? Iragan horretara edo ezagutu bizitzan ezagutu ez nuen familia horien mundura, ez? Eta baita beren irudimenera, nolabait beren material horien bidez. Kasu honetan ere, Jone, bizi bereziak zirelako, ez? Garzia Tarrauenak. Hori da. Nahi nagusiena, Antonio zen komiki marrazkilaria, Brugeran eta beste etxe batzuetan, eta Rosita bere arreba, abeslaria zen, opera abeslaria eta piano jolea. Eta nik pentsatzen dudana edo ikusi dudana da bere anaia gaztenarekin batera, Juanitorekin, haien etxea pizkat sormenerako edo fikziorako leku bat bihurtu zutela, ez? Eta hori da interesatu zitzaidana. Ez dugu, Jone, ez dizut eskatuko, iragarkia egitea film horretaz, beraz. Galdetuko dizu dana da bai, zer uste duzu ezagitera egiten alduela ikuslearengan pelikula honek? Hori da galderarik zaiena. Ez dakiten, pertsona bakoitzari mugituko dio zerbait edo ez dakit, ez? Eske hori horretan gustatzen zait pixka bat ere, jendeak hartzea nahi duena, eta, azkenan hori esan duguna da, historia bat, pertsona batzuena, hori, lehen esan dudana, zeukaten bere historia hartuko zuen inor, eta orduan ez ezagun batek hartzen du bere gauzak, eta asmatzen du, eta pentsatzen du zer, hori nortzuk izan ziren, ez? Eta hori badauka zerbait, nola esaten da, erentzien gaiari buruz, eta baita, hori, arteari buruz, edo, prozesu kreatiboi buruz gauzak. Eta, bizitza, hori, izan diren, pasa diren bizitzak, ez? Zer gertatzen da, horien arrastoekin, ez? Mundu gainera likido eta efimero honetan, derrepente, hausnartzea argazkietaz beraz, eta pasatutako bizi hauetaz, eta zokoratutako bizi artistiko hauetaz, nik uste dut motibo aski interesgarria, pentsatzeko, gozatzeko, artea bera, hori delako, azkenean. Jone, hemen utziko dugu elkarrezketa, bakarrera galdatuko dizu, ezagit, non ikusten aldugu, hain zuzen ere pelikula, non izanen dugu aukera? Momentuz, datorren astean, uste dut, 27an, gongo naiz Igualadan, Katalunian, gero hori, norbait Bogotan edo Kuenka, Ekuadorren badago, hasta hauetan ere bai, eta gero badaude beste festival batzuk, baina oraindik ez da publikoa, oraindik ezin dut esan zeintzutan, baina gutxinaka egongo dira aukerak. Beraz, adi egon hor, baldin badago Kataluniako eta Kolombiako ikuslerik hemen Xaloa Telebistan, badakite, handik ikusteko aukera, eta bertzenaz, seguro izanen dugula aukera hemendik ere Nafarroatik, Jonez du Nafarra izan eta momenturen batean ikusteko. Laster. Jone, hemen utziko dugu, elkarrizketa, Los Cabellos Mueren al Amanecer, ez dut galdetu ere titulua, baina horretarako dago pelikula, intzuzen ere, titulo sugerente hori bera zer den deskubritzeko, edo bakoitzak hortik hartzeko bere aria. Pelikulan ere jakiten da.
Hor sorpresa beraz, erraten genuen bezala, Jone Atenea, zinegile Nafarra, pelikula honekin, dokumental honekin, Los caballos mueren al amanecer. Jone, zorte handiz, ea zer nuz ateratzen den Ekuadorreko esperientzia, Kolumbiako esperientzia, eta hori. Hemen utziko dugu, Jone, mil esker handiz, hartzegatik denboratxo hau, eta bueno, zorte handiz erraten genuen bezala. Bale, mila esker zuei. Agur. Eta ea Iruñeko udalean ze berri ditugun. Ander Fuentesek, Katxein Madariagak eta Iraun zestuak irabazi dituzte Iruñeko 3. bertsopaper lehiaketa. Edizio honetan 43 lan jaso dira, iaz baino ia 2 aldiz gehiago, 39 parte hartzaile, 19 emakume eta 20 gizon izan dira. Iruñak Agustinoseko poligonoko xurgatze basoa landatzera animatu ditu herritarrak. Asteleen honetan, urriaren 17an, irekiko da voluntariotzari buruzko 2 jardunaldietan izena emateko epea, azaroaren 5ean eta 12an. Iruñeko udalak kultura aniztasunaren arloan lan egiten duten 13 elkarte hartu ditu Baitere Iruñeko udalak kultura aniztasunaren arloan lan egiten duten 13 elkarte hartu zituen hispanitatearen eguna ospatzeko. Chile, Kolombia, Bolivia, Venezuela, Argentina, Ekuador eta Kubatik etorritako migratzaileen elkarteetako ordizkariak izan ziren. Azkenik, ostegun eta ostiral alferrak udal programak plaza libreak izango ditu datorren 3 hilekoan programatutako hainbat jardueretan, izen emateak zabalik daude beraz. Bukatzeko, lorak eskaintzen bideoklipa. Vale. Uste zenuten Euskaldunek ezin genuela salsa dantzatu. Uste zenuten Nafarrek oraindik gutxiago, ez. Hoxan salsa etorri da, hain zuzen ere, mito horrek irakurtzera, Nafarra-Kolombia konexion hori egiten, eta hain zuzen ere, atera dituzte kanta batzuk, eta orain berriki atera dute, beren azkeneko kanta, behintzat publikorek erakutsi diotena, lorak eskaintzen, izenekoak Gatiguren kantaren bertsio askitxukuna, eta pixket eskusa horrekin, goxoan salsa proiektu ezberdin solasteko, karritugu hemen bertako bikide, lehenik eta behin Julen Leuza, hor zuzendaritza lanetan, arregloetan, behar denerako egoten den kidea, Arratsaldeon Julen. Arratsaldeon. Eta bertzetik ere, baxu lanetan, errango dugu, Xabi Etxeberria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik, lorak eskaintzen, kanta hau, atara duzu orain berriki. Julen, nola izan da kanta honen hautaketa zergatik lorak eskaintzen? Taldea sortu genuen, gero hasi ginen saltsa kantuak egiten, saltsa kantu klasikoak, eta gero modu naturalean, ezakindola, okurritu zitzaigun hartzen aldi genituela hori Euskal Herriko taldeen kantu batzuk eta saltsa bertsoak egin, eta gainera hau oso ohikoa izan da Latinoamerikan ere, saltsa kantu asko, pop edo baladatik etorriak dira, edo hartuak eta bertsoa egin zieten. Orduan, aukerak eta lanean egon ginen, eta nik oso argi izan nuen hasieratik Gatiguren kantu honek ezakit aukera proposak zituela saltsa bertsio lehun bat egiteko eta pixkat jotzen ditugun kantuak baino lehunagoa eta ez dakit nola esan, lasaiagoa. Baina bai, hartu genituen 3. Bata Berritxarraken bueltatzen kantua, beste hau Gatiburena eta bestea diskoan aterako dena Gozategi taldearen kantu bat. Osea, hautaketa bizago lehenagotik egina egitera ikusi zenuten tak, ez zate joan improvisatzen ere guztiz edo? Bai, esango nuke, ez pixkat, nik ezagutzen dituen euskal taldeak egon nintzen pixkat diskografia begiratzen eta kantuak entzuten edo pentsatzen zeintzuk izan zitezken hori aproposenak saltsa bertsoa egiteko eta hau atera zen. Eta gainera esango dut, izan zela saltsa bertsioa egin genion lehenengo kantua. Hau da,
David Lotero taldeko timbala jotzen dituena, beste taldekide bat, biok egon ginen hor bertsioak prestatzen, ja duela 3 urte edo horrela, edo 3. Eta hau izan zen lehenengoa, Gatiburen lorak eskaintzen. Nik proposatu nion kantu hau eta hasi ginen hor, partitura programekin eta hor probatzen, eta gero entzaiora eraman genuen eta hor eman genion forma. Claro, zeren kanta bat aukeratzen denean behar du izan, nola erran, saltxagarria, behar ditu izan nolabaiteko ezaugarri batzuk, ez dakit ez, transkribatu alizateko gero, ez dakit musika latinoaren mundu honetara, ez? Ezin duzu hartu edozein kanta, edo bai, posible edozein kanta, ez dakit. Bai, esanen nuke, behar bada, klabea betetzea, klabearen gainean kantatu alizatea kantuaren parteren bat, hori bete beharreko zerbait du, bestela zaila da. Bestela egin dezakezuna beti da zuk klabeatu edo zuk moldaketa gehiago aldatu, baina nahi zuk kantua nahiko fidelki edo ulergarri izatea kantu hori dela, Gatiburen hau bezala, sartu behar da klabe horren gainean, ez? Horra edo kontrako klaberen batean, ez egit, Kuban edo Karibeko musikan erabiltzen dituzten klaberen batean sartzea. Horrek behar du pixket enkajatu nolabait ere kantarekin, ikurrezteko. Kantaren erritmoa ezin da izan edo zein kanta originala dena, gutxi gora bera. Hori da, berak esan duen bezala, saltsa musika eta, Kubatik eta Karibetik datorren musika gehiena fundamentu ritmiko bat dauka dela klabea, eta fundamentu ritmiko horren gainean egiten da dena. Denak egiten dio mesede erritmo horri, ez? Eta orduan ikusi behar da, bertsioa egin nahi duzunean, ze kantu diren aproposak, klabe horren gainean egiteko, edo zintzuk hori elkartu daitezken horrekin, orduan esan duzun bezala, igual edozein kanturekin ez da posible. La Polla Recordsen kanta bat adibidez, saltxeatzen alda? Bai, nik uste edozein kanta saltxeatzen duzula, gero, igual ez da inerrekonozigarri Ebaristok edo ez dakitze kantetan egiten zuen frase hori, aldatu behar duzulako pixka bat emateko beste ikutu hori, baina bai, edozein iten. Ausartzen zarete zuek. Kasu honetan, Gatiburek kanta, pentsatzuta proposazelako musikalki, baina gero ez dakit ere kanta bere eduki aldetik edo ere interesgarria iduritu zitzaizuen, nik ez dut ezagutzen kanta horren historia, zeri kantatzen dio? Lorak eskaintzen, zer da kontatzen duena? Beti bezala, badirudi Amodio kanta bat bezala hasten dela, ez dago ere oso ohikoa da, eta gero buelta ematen dio, eta azkenan badirudi pertsona batek bere hil berri den lagun bati kantatzen ari diola. Ez dugu ere pixkat anbiguotasun horretan sartzen da, ez dakigu zergatik hil den, baina badirudi hori azken amaiera ilun bat izan duela, eta hor dago hori bere hilobian dago eta lorak eskaintzen ez dagoelako berarekin, ez dagoelako bere ondoan. Hori da letra, ez? Hori da pixkat letraren profunditasuna, baina guk egin genuena bereziki arrazoi musikalak izan bertsioa egiteko. Hala ere, pixket kombinazio horrek ez, ematen dio olako toke ezakit erran, tragiko alai bat, ez? Kantariz, letra bera ez, badolako punto nostalgiko triste bat, baina gero kanta bera, ez dakit, ez? Ezagit antzagarria da, entzungarria orden, tenolako kombinazio, ez dakit, ez? Nostalgikoa eta liberean alaia. Bai, xoa beha pixkat sakona, ez da dramatikoa ere ez, baina, eta dantzatzeko hori, kontzertuetan beti parteren batean igual igo behar duzu bai tempoa, bai indarra, eta gero batzutan jeitsi eta proposa da pixkat dantzari entzat ere pixkat jeisteko eta haiek lasaiago egoteko. Gero beste gauza bat, gustatzen zaidana da, Dani kantatzen du, kolonbiarra da bera, eta gainera kantua euskeraz da eta bizkaieraz. Orduan, sortzen den nasketa da, Nafarroan bizkaieraz kantatzaia bertsioan hori mantendu da. Hitzak surtunik nago eta bideoklipan ere denak idatzita dago, baina bizkaieraz idatzi dago, bizkaieraz eta Gernikakoa dago, Alex Sardui zuzenki. Eta hori sortzen duen nasketa polita da. Eta ausartu zen Dani erronka horretara euskaraz kantantzarena? Bai, hartu dute hori gustoz eta ari dira lantzen ere eta gero hori dago, hitza, letrak Gatiburena den bezala dauden letrak eta gero salsan ohikoa dena musika hauetan da koroa eta pregoia, koroari erantzutea, orduan hori improvisatu edo idaz daiteke eta orduan hori ere sortu behar dira hitz horiek
hartzen aldira elementuak hasierako kantatik edo gero zuk sortu eta horri ere izan zen lan bat horiek idatzi eta horiek gero kantatzen eta bai. Gero ezakit gero Dani gai izango den letra begiratu gabe kantatzeko kanta hau. Oda, memoriaz ikasteko ezakit izango ditu bere zailtasunak hor, Bueno, nik esango dut, barkaidazu Santi, Lorak eskintzen abestia kantatzen duen kantaria bestea dela, Charlie, baina bikiak dira eta biki identikoak orduan normala da, ere bat abestearekin konfunditzea. Charlie da. Fonetikoki ikasi behar izan dute dena. Guk egin genien pixka bat hori laguntza moduan, jarri genion hitzak fonetikoki gazteleraz izango baliz bezala, adibidez, T isa edo T S bat, CH bezala jarri, berak errazago izateko, eta kak zerekin edo horrela. Eta, bueno, hasieran zailago egin zen, eta orain gutxi gora bera memoria zantzen dute, baina ez dakite zer kantatzen ere duten, ez? Baina, bueno, hori askotan gertatu da ere, Ni beti gogoratzen dut, hemendikat taldeko bi abeslariak neskak ez egitela euskaraz. Hala ere ez da berdina, karo, ez da berdina euskaraz ez egitea, baina iruñekoa izatea, edo hemengoa, eta euskararekin bizkat familiaritzatuagoa egotea, eta bueno, sonoritatea, pues ez dakit, ez, gertuagoakoa izatea. Hau entzat izan da oso gauza arraroa, baina aldi berean oso modu naturalean hartu dute. Entzat duten, bueno, nola, hemen beste hizkuntza bat hitz egiten da, pues guazen hizkuntza horretan kantatzera eta aurrera. Eta gainera ikusi dute, ez da estrategia komertzial bat izan da ez da gurea. Barkatu, hori ez da estrategia komertzial bat bezala egin, euskaraz kantatzearena, gu euskalduna gara eta modu naturalean egin genuen guk ere, baina haiek ikusi dute, arrakasta puntu bat izan dela, alegia horregatik, euskaraz kantatzeagatik, eta hori, aurten on gara Gipuzkoan jotzen, Bizkaian jotzen, eta hango udaletxeek eta herriek deituak, eta bereziki euskarazko saltsa kantuak atera ditugulako. Beraz denok geratu gara pixkat konten guztiarekin. Claro, nola baitere bazagon utxunea edo bizken nitxoa hortan igual, ez? Hau da, zuek aipatzen duzu bera, bueno, deskribapenetan behintzat, salsa bera, ez? Eta musika latino hauek euskeraz, hori bestakit nik ikusi den Euskal Herrian noiz bai? Bueno, egon dira aurrekariak, ez? Bai, badira aktiboan diren batzuk, La Jodedera egiten dute sona, gero talde txikiagoan, Tiktarak talde ertainean ere egiten du euskeraz, haien kantantean izena ez dut gogoan, baina berak ere lantzen du desente, hori klabean gainean kantatzearena, improvisatu edo aurretik idatzitako pregoiak botatzearena, eta lehenago euskeraz, baziren, hori Sonora Kandela... Ez, baina Sonora Kandela baizirela Donostikoak, Donostien sortutako saltsa talde bat, hau izan zela gainera saltsa talde tradizional eta ortodoxoa, esan nahi dut gurea bezala, formazio handian, ize sekzio handiarekin, baina haiek bereziki gazteleraz egiten zuten eta saltsa bertsio klasikoak egiten zituzten. Igual horrelako proiektu bat, ezaugarri konkretu hauekin ez da oraindik sortu, baina esan bezala ez dugu ezer asmatu zerotik, aurrekariak egon dira Euskal Herrian. Eta gero, Inigo Muguruza, Jose Ripiau eta pixkat saltsa ritmoetara gerturatu direnak, ez? Igual beste formazio mota batzuekin, baina bai. Kasu honetan, bai, bada berezitasun ezakit, baino zera bat aski ederra eta da nola txirikordatu den, ez? Hemengo kultura hangoarekin erran dut, hor bertan, ez? Badago, ez dakit taldekideen portzentai zein den, baina bai, dexente kolombiarrak dira, ez? Edo, behintzat, sortzez kolombiarrak, eta gero bertze zati bat, sortzez hemen nafarrak, eta hor, ez, badagolako nasketa, duten zaida aski ederra, eta ikusten dela hor, zuek aipatzen zenuen hortan, ez? Bihurtzea TH-ak CH, ez? Eta hor badagolako kombinazio horiek, ez, bihurtzen direla aski ederrak. Galdetu nahi zuen, ezakit zuek, zer ikasi duzuen, nolabait ere hartu eman honetan haiekin musikari kolombiarra hauekin eta pixket horko kulturarekin tak, ez, hurbilpen horretan? Ikasteko haunitz, bai denetan, taldearen martxa eta dinamiken zeran, hitz egiteko gauzak proposatzeko dugun moldeetan, esaten dugu beti kolombiarrekin, talde batean beti ikasten da, baita zure buruakin, nafarren artean ere, bada nasketa, esan dut, bada batzuk euskaldunak, badira batzuk urte gehiago daramatzatenak salsa taldeetan jotzen, bada asko ikasi duguna eta oraindik ari garena. Gero kolombiarrekin bereziki, haien
bauteia esperientzia hori jotzen, sasaiotzen da. Eta gero ez dakit igual sumatzen den, pues igual letretan, gusto musikaletan, ez dakit aurre iritzi bat da, adibidez igual ez dakit gusten zaiela pixet, ez dakit kontu romantikoagoak, eta hemen garela pixket horrekin retizienteak iduritzen zaigula kursia, ez dakit horlako diferentzia horiek sumatzen diren. Bai, hor, gainera hori, debate internoak sortzen dira pixka bat, letreren aukeraketekin eta gustoekin eta kriterioekin. Eta esan bezala, bueno, eta saltsa orokorrean beti izan da, hori, romantikoa modu batez esan da, eta beste modu batez esan da beti, pixkat matxismoa hor rozatzen beti. Orduan, baina hor gaude lanean, guztion artean ez dugu ere batek besteari zer inposatu nahi, eta bar. Orduan pixkat, ulertzen bakoitza nolakoa den, eta den artean. Eta dibertsitate kulturala daukagu barruan eta kanpoan ere ikusten dugu, eta hori bai dela polita. Gainera, kontzertu asko egin ditugu, non publiko izan da oso ezberdina, ez? Publiko gaztea eta heldua, eta gero publiko autoktonoa, ez? Modu batez esatagatik, naparrak eta bar, euskaldunak eta kolombiarrak edo latinoak bestetik, ez? Eta hor bai ikusten dugula pixat ezakit, ez? Gure burua errealizatua bezala, ez? Ari gara funtzio txiki bat egiten gutxienez, ez? Sumatzen duzu, publikoan bertan ezberdintasunak erantzuteko moduan, erran nahi dut publiko latinoa parte hartzen du gehiago, dantzatzen du gehiago, euskalduna gutxiago, ez da sumatzen halako diferentziarik? Batzutan pixat dena nahastua dago. Gehien dantzatzen dutenak izaten dira akademiatan daudenak, eta horiek orokorrean txuriak dira gainera. Iruñan behintzat badaude saltsa edo akademia, dantza latinoko akademia asko, eta horiek bai gainera izan ditugula, batzuk kasi kontzertu guztietara etorri dira, eta hori bai oso lagungarri izan dela guretzat ere, eta horiek izaten dira gehien dantzatzen dutenak. Gero bai dagoela hori sektore latino bat eta sektore txuria, bizkat, benetarik ikusten da bai, kuriosoa da. Eta gero, nik uste kontzertuetan aldean abaitzen dela giroa hausten den edo ez, batzutan giroa bi bikote edo hasten dira dantzan eta berehala mundu guztiak ja esan du, plazaia dantzarina da, gurea da, eta hasten dira denak dantzan. Askotan, hori bai, latinoak hemengoekin, ez duzu ere, gero jaten diren dantzari bikoteak aldatzen eta denetarik. Beste kontzertu batzutan bai gertatu da, igual jendea ez dela hasten eta ja gelditzen da, igual plaza gutxago, baina kontzertu gehienetan esako nuke 90-an edo aritu da jendea dantzan, orduan bai, nasketa gertatzen da. Zederra. Xente, ari zarela justoren kontzertu ez? Uste dut jo dituzuela ja kontzertu andana bat, ezakit, dozena bat kontzertu Euskal Herritik. Kasu honetan, ezakit, zailtasun logistiko bat duzuen, zeren, 15 pertsona zarete taldean ez, 14-15 zortik, hau erronka bat da ez, bere horretan. Hoi da, bai. 20 kontzertutatik azkenean nik uste dut lortu dugula esperientzia baduzu ere beste talde eta beste formazioekin alduenak konfirmatzen dut joaten da eta gero norbaitek ezin badu beste talderen batekin edo konpromesua duelako ordezko listatxo bat badago eta beti badago jende profesionala oso ongi egiten duena eta hori deitu eta batzutan ensaio bat egin eta egin daiteke kontzertua. Orduan nik uste dut alde hortatik ere izan dela eman digu konfiantza talde bezala funtzionatzen aldugula, 20 kontzertu horiek eman ditugula modu honean eta moldatuz ere egoera bakoitzera eta bai. Eta hau gainera ezagit, egin batean hasiera bertzerik ez da, pentsatzen dut. Ezagit, CD-aren kontuarekin, orain atera dituzue kanta, andana bat, CD bat izanen dugu aurki? Bai, CD-a grabatua daukagu urtarriletik. Eta orduan erabaki zen, pixkat urtean zehar singleak atera, ez, bideoarekin. Single gainera nahiko ongi funtzionatzen ari dute, eta ja diskoa laster etorriko da, ez dakit urri amaieran edo azaro hasieran igoko den plataformetara, eta ja Durangoko azokarako kopia fisiko gengo dira. Ja diskoan sorpresa gutxi, 4 kantu atera ditugu, eta 9 dira osotara, baina, oraindik egongo da pixkat, material ineditoa. Baina zederra hori bera ere gero, ezagit ez, elkartu egotea obra artistiko batean bertan ez, hori da azkenean CD bat, holako lan bat, eta, pentsatzen dut horrek gainera
orain ekarriko duela, igual, nolabaiteko buma. Ezagit horren espektatibarik duzuen, ez, horrekin oso kautelosoak zareten, nik sentsazioa dut, ezagutu duen jendeak erranduena, ostra, hemen badago zerbait, hemen badago potentziala, hemen badago gauza interesgarri bat, eta kaso falta dena nolabait ere dela, oraindik, ezagit, hau gehiago ezagutzea, baduela hor, ezagit, bide luzea, ezagit hola ikusten duzuen. Bai, bueno, bai, harrera izan da ona. Nik ere ja pentsatzen ari dut, bueno, 2 urte daramatzago, hau izan da pixkat garrantzitsuena eta igual taldea modu serioan atera duguna, baina iaz egin genituen kontzertuak pixkat post-pandemia kontekstu horretan ere, jendea eserita orokorren eta ez ziren aurtengoak bezala izan. Baina esango nuke... Baina, barkatu Julen, goxuan salsa jarrita entzutea da tortura moduko bat edo... Tortura erran nahi dut, ateratzen zaizkizulako dantzatzeko gogoak eta hor... Askok hori esaten zuten, bai, izan ziren pixkat, bueno, baina mundu guztiarentzat, ez, izan ziren pixkat kontzertu lehorrak, baina, bueno, ez dagoen beste aukerarik. Ja, normalizatua egon denean ja guztia, pues, ja asko zobe joan da dena. Eta esango nuke, bueno, pues ja pixka bat, txaltxa talde bat dagoelaren berri hori, pues ja badakiela jendeak, ez? Orduan, daukagun aukera bakarra da lanean jarraitzea, kantuak egitea eta zorte baldin baukagu jendeari gure kantua gustatzea. Eta horrela sartzen da talde bat zirkuloan, zirkuitoan eta imaginario popularrean. Orduan hori dago zuen daukan erronka guztia. Lehenengo diskoarekin zer moduz funtzionatzen dugun, baina alba dugu datorren urtean berriro bigarrena prestatu horrelako zerbait, kantuak egin. Nik uste dut hori dela talde batek egin behar duen funtziorik nagusiena, kantuak egin eta jendeari kantu horiek gustatzea. Zentzu honetan, Xanti, CD-an bertan egongo dire bertsioak eta baitere kanta originalak, ezaketa nola den, erdi eta erdi. Bai, erdi eta erdi izanen da, ze badaude moldaketak bueltatzen eta lorak eskaintzen atera dira bertsioak direnak, euskal taldeenak, gero badago hitzak aldatuz Kolonbiako grupo Nietzscheren bersio bat, ez dakit dena esan daiteken ere, baina lasterraterako dena ere. Eta gero badago Abanko Altxilildron adibidez gure konposizioa da, eta aterako diren kantetatik ere badira guk sortutakoak. Eta bai, nik uste erronka hori, nik uste dut kontzertuen zera hortan, kontzertuak ematen eta jendeak hori dantzatzeko, bai musika berri xamarra dugunez hemen kontzertuak aditzera ere joaten den jendea badago, eta izanen dute aukera hori kontzertuak izanen dira, eta gero uda ona izan da guretzat konfiantza hartzeko eta nik uste dut erronka berrietan sartzeko, bai guk sortze aldetik, bai ensaio aldetik. Taldea berako kohesionatzea. Hoi da, eta baude, nik uste dut hori Kuban adibidez eta Puerto Ricon ere egiten duten pregonatze hori, horrekin dabil hain obsesionatu, baina hemengo bertsolaritzaren antza pixka badu da azkenan improvisatzea, koro bateri erantzun eta improvisatuz botatzea taldeko kantantek botatzen dituzte errepikakorra den koro bat, lelo bat, eta besteak batek, kantante batek aldian egiten du erantzun bat. Orduan gauza horietan nik uste dut erronka badugula, gauza alor batetik edo bestetik eskua sartzeko horietan. Eta bidea handitz esploratzeko, ez? Sentsazioa da hor baduzuela handitz oraindik. Claro, berak esan duena da saltsaren ezaugarri nagusietako bat, ez? Gainera hori saltsan improvisazio puntu hori kantanteak dauka eta hori Kubatik dator, ez? Kubako sonetik. Eta egia da, Kuban eta Puerto Ricon asko garatu zela hori eta Kolonbian ez da inbeste, ez? Igual gure taldeko abeslariak ez daude hain ohitutak improvisatzera koroaren partean, baino hasi dira ere, baten bat hasi da gutxinaka, orduan berak esan dio, hori da bide bat, ez? Bide asko ditugu lantzeko eta garatzeko, baina hori da bat. Orduan guk ere ditugu erronka propioak taldearen barruan hori da. Digo behulertzeko, improvisazioa zertan da, erran dut... Asmatu. Karo, saltsak, ezakit, teknikoa jartzea hemen oso dezentea den edo ez, baina saltsa kantu batek ditu bi parte. Lehenengoa da kantua, guk ezagutzen dugun bezala, abeslari nagusiak egin du kantua. Eta bigarren partean, gainera pixkat formazio aldatzen da, perkusionista batek aldatzen du eta ezkila jotzen hasten da, orduan pixkat dago pixkat hor subidon bat, igoera bat, koroa sartzen da, ahotsetan, eta koroa berak esan duen bezala lelo bat da, ez oso luzea,
eta oso errepikakorra. Eta kantante abeslari nagusiak koro horri erantzuten dio ratu guztian. Orduan guk egiten duguna, eta hau oso kolonbiarra da erantzun horiek prestatuak izan, jakin zenbat diren eta listo. Baina, karo, saltsa kantante klasiko batek, edo sonero batek, horrela izen dira, soneroak, hasten da improvisatzen eta on daiteke hor, baina ez dakit zenbat aldiz, berak abisatzen duen arte noiz den azkenekoa eta ja kantuak aldatzen du edo horrelako zerbait. Dira ezaugarriak, igual teknikoegi jarri naiz. Baina esan bezala, saltsan ezaugarri nagusi bat da abeslariak improvisatzen dituela hori, koroari edo leloari egiten zaizkion erantzun guzti horiek. Claro, improvisazio hau metrika batekin, erritmo batekin, enkajatzen, ez? Bai musikalki eta bai hitzekin. Batez ere luzera hortan luzera libre hortan botatzen ditunak, eta nire ustez interesgarria dena, ematen dio momentuari ez zuzeneko tasuna, ze batzutan zu kanta dezakezu eta kantatu bai literarioagoki edo kantuaren diburuz, baina hasten dira askotan dantzariei botatzen o musikariei edo gertatzen ari denari erantzuten, ez? Orduan, hori bota dut hori dela lor bat, ez? Lantzen aldugura, hori kolonbiarra baitugu, gero badugu Claudia kantantea hemengoa dena, orduan, uste dut, bai horretan, bai erritmiketan eta badugula gauza asko, ni horrekin nago konten. Zena, bertsolaritzarekin ere baduelako, ez? Zera bat antzeko tasun bat. Askibide ederrak erekitzen dire hor ere bai, ikusiko dugu, egongo gara atento. Hor ere, bakizu, bertsolari txapelketa nagusia izanen da, igual horko irabazlearekin horietako kolaborazio bat, Fiat horietako bat egiten da. Ikusiko dugu, beraz, nola garatzen den guzi hau, bide ederrak irutzen zezkit, erekitzen direla, egin duzuela zuen ekarpen aski interesgarria, nire sentsazioa berritzailea, kasu ez dugunek ezagutza gehiegi ez, mundu musikalean, egiten zaigu zerbait aski originala, eta erraten zenuten bezala, gainera, horretaz gain, badu bere ez dakitez, komponente edo interes soziala bera ez, pixketan iztasunarena, interkulturalidadea, pixket joatea elkarrekin txirikordatzen eta ez izatea ura eta olioa bezala ez dela gaur egun gertatzen zaiguna komunitate batan eta bestean. Hemen utziko dugu, atento denak CD-ra, single berrietara, eta dantzatzera plazara. Julen eta Xanti, mila esker gure egoteagatik eta laizar arte. Mila esker zuei. Hauxen izan da dena gaurkoz astelehen honetan magazinean, bukatzeko, hain zuzen ere, hemen Xanti eta Julenek ekoitzi duten lorak eskaintzen kanta horrekin utziko zaituztegu, Goxuan Saltsarekin. Egun hona pasa eta bihar hemen egongo gara beti bezala. Ezagutu
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.